iles y tus tenena ahogor dutzeka salatzen duten egia azaleratuta oroitzea da euskaldunon premia. Historiak ezin du isildu herri baten histeria. Bizkarra eman diguteneri erakutsi aurpegia. Anekdota bat izan ez dadin mendetako tragedia. Hartan tratatu ziren trapuzarren neurrira. Gaurko arropa zarpailek ere badute peren distira. Ari batetik zintzilik utzi zuten hiri bat bizi da. Eta mataza arilkatuaz goaz aurrera begira. Euren izenta izanak gugan josita gelditu dira. Beste behin, azken urtetan egin den bezala, herri ekimen baten bidez, hemen biltzen gera, gure biktimak gogora ekartzeko. Gaur bezalako egun batean, 1808an, Frantziar okupatzaile general batek, mendik Donostiatik, agindu eman zuen, armarekin aurkitzen ziren gipuzkoarrak ejekutatzeko. Epaiketari gabe. Eta Donostiako biztanle batzuk ejekutatu zituzten. 5 urte beranduago, Sarraskia, 1813ko abuztuaren 31ean. Baina Sarraskia zuten burutu okupatzaileak, baizik eta komatxoen artean askatzaileak, Wellington generalaren armadako soldaduek. Hilketak, bortzaketak, zuteak, lapurketak eta Sarraskia. Urtetan zehar ukatu egin zuten Sarraskia. Aparkadetan, Donostiako udala lekukoen bidez egia zabaldu nahian ibili zen. Eta denborarekin egia jakin genuen. Baina egia gordin hori estaltzeko eta neurri batean biguntzeko parametro militarretan kokatu zuten garaiko agintariek. Bai Espainian, baita Frantzian eta baita Inglaterran ere. Gure biktimak alboko kalteak besterik ez ziren izan. Donostiako suntxiketari ez zioten garrantzia izan. Gogoratzen zituzten borrokaldiak, militarren mugimenduak, bi armadaren arteko talkak, egia bigarren aldiz ezkutatu ziguten. Eta oraindik badagoela joera zenbait tokietan, zenbait komunikabideetan, militararen ospea goraipatzeko eta gure herriaren biktimak gerraren parte hartu ez zutenak hain zuzen ere ahaztuen zuloan mantentzeko. Gaur, esaterako, hemendik gertu, mugako bidean, oraindik orain arlo militarraren nagusiak dira. Batzutan gure hirian bezala. Eta orain dela 200 urte bezala esaterako. Emakumeen nortasuna ere ukatzen dute. Erdi aroan egongo bagina. Ez da gure jarrera ordea, ezin dugu inolaz ere zapalkuntza babestu. Gurea defendituko dugu, gure aitonen amonen ibilbideak, gure arbasoek pairatu zuten tragedia.
gure biktimen izen abizenak. Izen batzuk zabaldu zizkiguten, Wellington dukea, Alaba generala, Castaños generala, Odoin, Napoleon, Emmanuel Rey, Graham, Borreroen izenak, Posta jola euren izenen tamaina, korrotoa. Guk ordea eta berriz baditugu gureak. Garaiko gure anai arreba, Manuel Gogorza eta Antonio Bengoetxe alkateak, Jose Pasaman Camino eta Miguel Martín medikuak, Evaristo, Xaviera, Bertín, María Antonia, Mateo, Donato, Joaquina, Eugenio, Juliana, gure anai arreba, Donostiarrak. Bereziki gogora ekartzen ditugu garaiko emakumeak, bortxatuak, humilatuak, isilduak. Garaiko Donostiako pregoneroa eta bersolaria Jose Vicente Etxegarai etorkizunarako idatzi bat egin zigun. Eta zera esaten zuen, mundua jakin dezan zer gertatu zaigun, hortan gaude. Jose Anartzek poema ederrak idatzi zitun. Maite ditut maite gure bastarrak lanburuan diskutatzen dizkidanean. Mikel Laboak abesten zitun bersoiek. Gure lasterrak ederrak dira benetan, jakin badakigu. Donostian bizi garenok ondo baino beto ezagutzen ditugu lasterroiek. Baina lasterrek izakia gabe ez dute zentzuri. Guk osatzen eta betetzen ditugu lasterrak eta bide batez kolorea ematen diegu. Kolore horiek ez dira gureak, ez dira gaurkoak. Garai guztietako gizon eta emakumeek pintzela erabili dute ezagutzen ditugun bazterrak margotzeko. Eta kuadroa 1813ko gizon eta emakume horiek anonimoak izan arren urrezko trazakin tintatu zuten euren zatia. Beraz, haiekiko dugun zorra dela medio gora zuek. Egoaldekoentzat Frantzi haundia ez da iparra, desberdin bere izten dira oraindik hemen ta arra, jasokabila eta jarraitu gurea baita indarra, arrazoia eta egia baita daukagun arma bakarra. Donostia, Donostia, historia bat mila mundu, egian jabe egiteko segi dezagun seguru. Naiz Europako hiriburuan bila jardun buruz buru, lehenik eta behin izan dadila justizian hiriburu.